Aizearen jatorria, temperatura desberdineko tokien artean sortzen den presio diferentzia da. Izan ere, lurreko toki guztiek ez dute eguzki erradiazioaren kantitate bera jasotzen, eta gainera, gai batzuek gehiago zurgatzen dute beste batzuek baino. Ura adibidez, lurra baino motelago berotzen edo ozten da. Hau da, beroa luzeago metatzen du bere baitan, eta horren parte bat lurruntzen den urak xurgatzen du. Horien guztien ondorioz, toki batzuetako airea ingurukoa baino beroagoa da. Aire beroak, hotzak baino dentsitate txikiagoa du, eta biztan denez, gora egiten du. Toki horretan, be presioko gunea sortzen dela esaten da. Orduan, inguruko aire hotzagoak be presioko gune horretarantz jotzen du. Horixe da aizea. Horrelako zerbait gertatzen da kostaldean. Egunez, lehorreko airea itxasokoa baino gehiago berotzen da, lehen aipatu arrazoien gatik, eta itxasotik lehorrerako aire lasterrak sortzen dira. Lehorreko aire beroa igoa ala, oztu egiten da, eta itxasalderantz jotzen du. Ziklo bat osatzen da hortaz. Gauez, berriz, lurra lasterrago osten da, eta lehorreko airea itxasokoa baino hotzago dagoenez, itxasaldera jotzen du. Bistan denez, egunekoaren alderantzizko zirkulazioa da. Aizeen norantzkoa, aizea datorren puntu kardinalaren bidez adierazten da. Adibidez, iparra iparretik jotzen duena da. Aizearen abiadura faktore askoren menpekoa da. Horietatik nagusia, bidezkoa denez, atmosferako aldeetako presio diferentzia bera da. Abiadura metro segunduko edo zenbait jardueratan korapilotan neurtzen da. Aizearen abiaduran eragina duen beste faktore bat erliebea da. Izan ere, lurraren azalarekiko marruskadurak airearen abiadura txikiagotzen du. Gertakari horri zizailadura deritzo, eta horren ondorioz, altueraren araberako abiadura kurba osa daiteke. Erliebea zenbat eta gora beratxuagoa izan zizailadura haundiagoa da. Itxasoan berriz, zizailadura hainbat eta txikiagoa da, eta lehorrarekin konparatuta abiadura gutxi aldatzen da altuerarekin. Energiaren ikuspegitik, aizearen energia zinetikoaz baliatzeko bi modu nagusi daude. Lehena, igidura lineal lortzea da. Hau da, aizea bela bultzatzeko erabiltzea. Bestea, biratze energia mekaniko bihurtzea da. Hau da, Aizea haize erroten palak biraka jartzeko erabiltzea.